Lan eskaintzen aplikazioa. Enplegu honetan, lan eskaintzen aplikazio bat daukagu unibertsitatean ikasi duten edozein pertsonentzako. Hemen argitaratzen diren lan eskaintzak tituladunentzat dira gehienak. Egon daiteke baten bat, 4. mailako ikasleentzat ere. Sartzen gara gure web orrian, goiko banner horretan lan eskaintzen aplikazioa. Eta ikusten dira momentu honetan dauzkagun azkenengo 5 lan eskaintza. Alde batetik agertzen da eskatzen den perfila, lantokia eta kurrikuluma jasotzeko azken data. Urtero, kudeatzen jasotzen ditugu 1000 lan eskaintza. Lan eskaintza hauek dira lan kontratuak edo praktikak. Ez daukate zerikusirik ikastea zauden bitartean egiten dituzuen hitzarmeneko praktikekin edo praktikak kurrikularrekin. Hau daia behin gradua bukatzen duzuenean. Altan emateko, sartu bazarete erabiltzaile alta, formulario bat bete behar duzue, eta hor atxikitu behar duzue kurrikuluma. Behin, administratzaileren egiaztapena daukazuenean, jasoko duzue pasahitz bat e-mailez. Eta behin sartuta erabiltzailea eta zuen pasahitza, aukera daukazue, bertan argituratuta dauden lan eskaintzetan izena emateko.